Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi, zer modu zaudete? Gu apur bat, nekatutak, baina pixkatxo bat soilik atzo Nafarroa oinezen lanean eta noski baita disfrutatzen ere ibili ginelako. Sekulako giroa sortu zen atzo Altsasun eta euskararen alde beti dena gustora egiten da. Esan bezala, Altsasuko Inigo Aritza ikastolaren txanda izan da aurtengoa. Izan ere, lehendabiziko Nafarroa oineza, bere lehendabiziko edizioa Altsasun ospatu zen orain dela 17 urte, 1981 urtean. Zergatik, euskara irakasten zuen Nafarroako lehendabiziko zentroa ikastetxea han kokatuta zegoelako. Efemeride polita. Efemeride kakotxen artean ekainean ospatu zelako, ekainaren 21 zehazki. Egun berezia atzokoa beraz, urriak 21, gero hemen Saloa Telebistan ikusiko duzuen moduan. Gune guztietan gertatutakoa erreportaien bidez transmitituko dizuegulako. Baina lehendabizi magazina daukagu, egunez egun, eta zer edukiko dugu gaurkoan elkarrizketa bat, hemen platoan. Aritz Aiesa, Iruñerriko mankomunitateko lehendakaria edo presidentea etorriko da, izango dugu gurekin, eta Iruñeko bizimodua aldatuko lukeen proposamen bati buruz hitz egingo digu. Zein? Gero ikusiko dugu elkarrizketaren unean itxoin beharko duzue. Goazen beraz saioarekin. Garren mendeko 60ko hamarkadan mugituko gara gaur. 1974an hasiko gara. Urte horretako urriaren 22an, Kanariar Guartediaren autodeterminazioen eta independentziaren aldeko mugimenduak 3 koloreko bandera diseinatu eta hedatu edo zabaldu zuen, Kanarietako sinbolo nazionalistan bihurtuz. 3 urte geroago, 1977an Estatu Batuetan, Erresuma Batuan eta Mendebaldeko Europan, eta asteburu batetan zehar urriaren 21an eta urriaren 22an, Vietnamgo gerraren kontrako manifestazio erraldoiak gauzatu ziren. Arratsaldeon, hauek dira urriaren 22ko titularrak. Udalak Montemonjardin kalean lehendabiziko pasabide segurua ezarriko du. Oinezkoei zuzenduta altuerako ibilbide bat izango da, oztoporik gabeko espaloi aitzinduak izango dituena. Obrak 180.000 euroko aurrekontua du eta 6 ikastetxe ezberdinetako 5.100 ikasleen mesederako izanen da. Berrogei mila lagun elkartu ziren atzo igandearekin Altsasun, Inigo Aritza ikastolak antolatutako Nafarroa oinezean. Ikastetxetik inklusibitatearen erronka nagusia bete dela eta helburuak gainditu direla azpimarratu dute. 7 erakunde Nafarroako urrezko domina eskuratzeko hautagaiak dira. Ibilgailuen baldintzak zaintzeko eta kontrolatzeko kanpaina berriak urriaren 22tik gaurtik urriaren 28ra bitarte burutuko da. Aste honetan beraz, segurtasun elementu guztien mantentze eta doikuntza egokiari arreta berezia eskainiko zaie. Goazen gaurko egunkarietako azalekin. Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Gasolina eta dieselaren prezioa urte bat baino gehiago darama hazten. 2 argazki paratu dituzte azalean. Handienean Malagako uholdeek utzitako irudi bat ikusten da. Azpian titular hau dago. Suhiltzaile bat Malagako uholdeetan zendu da.
Ezkerrean Nafarroa oinezari erreferentzia egiten dion argazkia jarri dute. Herri inauterietako pertsonei ezberdinak ageri dira, haien artean Altsasuko momotxorroak. Azpian izenburuak hurrengoa dio. Altsasuk bere Nafarroa oinezarekin dena ematen du. Diario de Navarratik Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusi hau ipini dute. Nafarroak saltoki handien gaineko zerga berreskuratu du. Azaleko argazkiak Altsasuko Inigo Aritza ikastolaren Nafarroa oineza erakusten du. Azpian titular hau ageri da. Nafarroa oineza dena hasi egin zen lekuan. Gara egunkariaren txanda. Lerroburu nagusian, 29 urte espetxean egondako Jose Ramon López Abetxukoren esaldi bat dago. Hurrengoa, denbora ez da itzultzen, nire konpentsazioa legea betetzea izango litzateke. Azaleko irudian, atzoko Nafarroa oinezaren momentu bat ikusi daiteke. Izenburu hau dago ondoan. Nafarroa oinez inklusiboak Altsasu gainezkatu du. Egunero egiten dugun moduan, hedabide euskaldunekin amaituko dugu atal hau, baina gaur berria egunkaririk ez dagoenez, zuzenean Euskal Herria Erratiko webgunera joko dugu. Goian ezkerrean amatasun sarien atxikipena itzultzeko eskatzen ari direnak bihar bilduko dira barkosekin, esaten du lehendabiziko albisteak. Alboan eskuinean, herrigorako uztaren ekarpena euskarak bultzada izan du herriberan, eta hor bideo bat ipini dute. Beherago ezkerrean, Nafarroako ikastolen aldeko festak jendetza hartu du. Nafarroa oinezari buruz ari da, eta alboan ondoan 19 urteko gaztea hilda autoistripuz Urdiainen barkatu. Goazen agendarekin. Gaur eta azaroaren 3 arte Iruñeko Sarasate pasalekuan Picasso el viaje del Guernica deritzon erakusketa ikusgai egongo da. Gaur arratsaldeko 7:00 eta Nafar Ateneoaren eskutik mahai inguru bat euskeraz Iruñeko historia liburuaren inguruan. Doakoa baina gonbidapena behar da. Horretarako ara gerturatu zaitezkete Iturramako Zibiboxera ordu bat lehenago arratsaldeko 6:30 aurrera eta han bertan doainik aipatutako gonbidapena eskuratu. Ordu berean gaur arratsaldeko 7:30 Zabaldin hitzaldi bat gazteleraz, Zabaldiko elkartasunaren astearen baitan. Geopolitika ekialde hurbilean, ikuspuntu ezberdinak ezkerretik. Bihar arratsaldeko 8:00 gutxitan Iturramako Zibiboxean hitzaldi bat gazteleraz, Reinas de Navarra en la Edad Media, sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 6:00 ingurumen hezkuntzako museoan, ipuin kontalaria euskeraz izaki bizidunak eta natura izenburupean, libre. Bukatzeko larunbatean arratsaldeko 5:00 Iruñeko Gaztelu plazatik, Medialuna parketik eta Iturrama eta Bajeras kaleen arteko bidegurutzetik, mobilizazio bat irtengo da behingoz lelopean. Euskara Nafarroa osoan ofiziala izatea eskatuko du. Goizean lainoa eta lanbroa sortu dira. Goizean zerua oso lainotsu egongo da. Arratsaldean zerua partez lainotuta geratuko da, gauean lainotsu geratzeko joerarekin. Mendebal, ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura maximoak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Astearte goizean lainoa eta lanbroa izango dira, zerua tarteka lainotsu egongo da. Norabide aldakorreko haize ahul bizia ibiliko da eta goizean ipar osagaitik finkatuko da. Ahul bizia bolada gogor batzuekin arratsalde partean. Temperaturan aldaketarik ez.
duen Iruña herrian, Barañainekin hasiko gara. Abenduaren 1 aurrera aldi baterako aparkatze murriztuko eremuaren txartelak eskuratu ahalko dira. Dokumentuak, txartelak indarrean egongo dira 2019 urte osoan berritu edota sortuak diren momentu horretatik hasita. Dena den 2018koei dagokienez, 2019ko urtarrilaren 31 arte balio egingo dute. Jarraibide guztiak udalaren webgunean, Barañaingo udalaren weborrian aurkitu daitezke. Barañain herriari dagozkion zinpeko gaien zerrenda bestalde osatu eginda eta jendaurrean jarri dute ikusgai nahi duen edonork kontsultatzeko. Urriaren azken 15 egunetan izango da, baina beharrezkoa da aldez aurretik identifikatzea. Horretarako udalaren herritarren arretarako bulegora jo astelehenetik ostiralera bitarte goizteko 8:30 eguerdiko ordu 2 arte. Hori da guztia Barañainen eta bukatzeko jo dezagun Iruña hirira. Ostegunetik profesionalak ez diren 14 konpainiak hemengo antzerkiaren 21. erakustaldian parte hartzen ari dira. Zikloak azaroaren 12 arte iraungo du. Doako ikuskizunak edo emanaldiak eskainiko dira. Lehendabizikoa aste honetan izango da asteazkenean, Sanduzelaiko Zibiboxean. Bertan antzeztuko da gazteleraz La Prima de Zaragoza obra. Bestalde, Sanduzelai auzoko hainbat gazte bertako frontoia hobetzen aritu dira pasatako asteburuan. Nola, eraikinaren hormak koloreztatzen grafiti eta beste motatako street art edo kaleko artearen bidez. Hemengo 8 artistek parteideak lagundu zituzten udalak antolatutako lantegi edo tailer batzuen bitartez. Ekimenak narriatutako auzoko guneak, kasu honetan frontoian berreskuratzea zuen helburu, eta erabat bete egin zen. Azkenengo albiste bat Iruñari dagokionez, pasatako asteburuan ere Iruñeko udalak eskualde etxeen Nafarroako Federazioari omenaldia egin zion kultur astearen 30. urteurrena dela eta. Talde honen barruan Andaluziako, Aragoiko, Kantabriako, Gaztela eta Leongo, Extremadurako ere Valentziar komunidadeko etxeak, Lar Gallego eta baita Altsasun aurkitzen den Extremadurako zentro kulturala daude.